definitu artea, ezta? Zeo zer ederra dana, estetika sortzelan zoragarria zerbait iradokitzen diguna, baina artea bai da, bai, zeo zer egiteko gaitasuna. Aurkezteko artea daukazu, Antxontelleria? Jarri eskero bai. Guk esatea, badukagu? Mi esker, artista gara, beraz? Zure lagunek diez? Noski, Iruñeko ikurrama institutukoa, artista, gozako. Beste bati entzunio, mein, arte da, nazkatu arte. Hori ere egia. Bai, badabe bai. Eta artea miluzerako artea badutela ondo erakutsi dutenak, horiotik datozen Arantxa eta Jon izan dira, ze moduz? Oso ondo. Oso ondo, 3. saioa, 260 euro zuen markagailuan, hau badu egorantze apurtxu bet, baina Jon, hain gertu egon daia Sakura edo hurbildu nahi dugu, ezta? Eskukin ikutzen nahi gaber eskua hartze duen. Oso ondo, artistak miluzerako prest, gaur be? Bai. Ongietorri? Beste artista pare bat, Aitor eta Naroa, 2. saioa gurean lekua hartuta dirurik momentuz ez du irabazi. Aurreko saioan oso kokilduta bezala, Aurrera egin duzu, baina oraindik ere zarete txakur kumetxo batzuk, baimen eske, gaur bilakatuko gara, zizango dizut. Ze animali, Aitor? Gaur, lehoien muen etor gara. Ingo dugu lehoiarena? Bai. Nola? Aitor da lehoia, Naroa, zu zer zara? Basurdea. Nola egiten du basurdeak? Ez dakit. Bueno, basurde zalantzati bat. Baina bikote dinamikoa, lehoi bat eta basurde bat, zakuaren bila. Batek arramazka, bestek letaginekin zulatu. Irabazera goaz, bai? Bai. Animo. Bueno, gure bikote barrian. Benetan. Gure bikote barrian, Nerea, elorrizat izatoz? Bai. Eibar, zu, Eibartarra, Paul? Bai. Eta... Nondi bago? Bai? Eibartik. Bai? Eta Nerea, ze lotura daukazu ezuek? Ba, bueno, ez da existitzen hitza, baina guk asmatu dugu kuñastroak gara. Oh, kontuz? Bai. Eta hori da? Ba, gure Nerea iztia eta bere anaia eskonduta dauzela. Askotan pentsatu dutela, karo, zure iztie eta... Nire iztie eta zure anaizie, pentsa? Eskondute guzter gara. Kuñastruak. Kuñastroak. Ze ondo. Nereak zeuk ekarri zu, Paul. Nereak ekarri hau, Paul, biluzera. Bai. Horrek esan nahi du, Eibarrera joan zarela bere bila? Pentsau, Eta ondo? Kostatuta, Nerea? Ondo kontzen nabe Ibarren eta pentsau neban narrapauko nebala bat eman. Kostatu zaio, Paul, zeu ekartzen edo borontatez etorri zera? Lehenengoa. Ondo. Lehenengoen, ingeniaritza enpresa baten zabiltzen lanian, Paul, zu, eta uren enpresa baten, Nerea, zu. Ederto, danimatu zarete miluzera dago, posik. Eskerrik asko etortzierren. Haze lehiakideak, haze publikoa, lehoiak, basurdeak, jirafak, denetik, miluze aztena doa! Jirafa, umetan. Zerbait trauma, niri bai. Eta lepotxu eta, bueno. Pareak osatzen hasiko gara, eta Arantxa eta Jon zebekin hasiko dugu, bueno, gure gaurko lehia, Jon, bazara mendizalie. Bai. Bai, ibiltzen zara? Nahi baino gutxio, baino bai, zoze bai. Erto, mendiekin jolas egiteko prest, nordu, Maira? Ni. Venga. Arantxa, hartu lekue. Orain txera baki dute, Bai, ba, mendibera adierazteko erabiltzen diren bi izen izango ditugu. Guazen, denpara. Txindoki, Larrunarri. Bai? Gazume, Ansa bere. Petretxema, Maiozar. Ez? Gazume, Maiozar. Hiruakatx? Oñamendi, Akotegi. Sorry, Arantxa. Hasi... Bueno, txangoa ondo hasi baitugu, txindoki eta larrunarri ondo lotuta. Hortik aurrera, Petretxemari Ansabere ere esaten zaio, 2376 metroko altura duen mendia. Beriain edo Sandonato, biek gauza bera adierazten dute, Auñamendi eta Ania, Balerdi eta Maiozar, lotura egin beharrekoa, eta Gazume eta Akotegi. Menditik bera azkenean punturik ez da iritsi. Aitor, Naroa, zeuen txanda orain pareak osatzeko, artelanak zuentzat aukeratu ditugunak. Zuen gaia artelanai buruzko izango da. Zerezkoak diren asmatu beharko duzue, astarna edo artelan hauek. Nordu Maira?
No konoz? Bai. Hartu lekue, Aitor. Ba esan dakue, materialaren atzetik joango gara, eta badatoz pareak, denpora. Ezurra. Irulegiko eskua. Ez? Brontzea. Izturitzeko txirula. Loreak. Pupi. Hori bai. Marmola. Ointzi Joangen mausoleoa. Burdina. Irulegiko eskua. Horri, Aitor. Ez, irulegiko eskua brontzezkoa baita. Brontzea, hori zen behar genuen lotura. Ezurrez eginikoa da izturitzeko txirula. Horrela, justu soinu hori egiten du. Marmolarekin egin zuten Samotraziako garaipena, Louvren, Parisen ikus daiteken eskultura, lorez egina dago pupi, hori ondo jarri duzue, terrakotaz Ointzi Joangen mausoleoko zaldi horiek guztiak material horrez eginak dira barkatu, burdinez berriz basterretxearen bakearen usoa zurriolan ikus daitekena. Esan dago alauak etxekin punturik ez bat ere, lastima. Nerea Paul, ba, egun honien etorri zari, Bai? Apurtxu bete egin, eta ia... Okerrago, ezin da. Ia puntuak biltzen dituzuen. Filmak zuentzat, ez daki pelikule zareten, filmak eta garraioak estenaren baten erdigunea, edo pelikula osoan zehar, erdiguneak diren garraioak izango ditu galde batetik, eta dagozkien filmekin egin beharreko lotura. Nordu baira? Nik. Paul, hartu leko mesedez. Bortxe, ia azkar-azkar osatzen ditugun pare guztiak eta puntuak biltzen hasten garan. Denpora. Bizikleta. Ete. Bai. Trena. Orient Express. Autoa. Fast and Furious. Osondo. Furgoneta. Little Miss Sunshine. Gazkina. Top Gun. Bale? Eta itxasontzia. Master and Commander. Ba. Nere eta Paul edo Master and Commander. Biak ere, oso ondo, hegazkina Top Gun. Eta larruzko txupak eta bar. Trena Orient Express bertako hilketa, Agatha Christieren lanean oinarritutako pelikula. Itxasontzia, Master and Commanderren oski. Autoa, Fast and Furious. Eta pelikulak hauek, ikusi duzue? Bueno, abiadura bai. Ja, kalitatea eta... Bizikleta, eten, eta furgoneta, ze pelikula polita. Little Miss Sunshine, antxe familia osoa bidaian sartuta. Zoragarri, 60 puntu! Bueno, Fast and Furious, ondo, Niri... Ondo, orain ni miluzazu egon gorai Top Guneko musiki eslan zan gogoratzen. Ah, sekulakoa. Bai, ni baneukan poster bat umetan. Bai? Top Gun, bueno. Orain ja ez. Orain ja ez. Bueno, Bai. isin-isinik, markagailua gala dauzkatzu, Aitor, Naroa, zein da, zuen ustez, maira bidali beharreko lehiakidea? Bai. Ba, arantza orain. Arantza, begira, oso ondo. Estrategia aldaketa nolabait, bere ikusiko dugu, inintzioka, marrazten, ea puntu batzuk, Etxa guazen, demora. Sakatu. Aukeratu? Golfa. Golf makilla. Pilota. Oso ondo. Ordenagailua. Koskak. Zer da hori, Jon? Errepidea. Kaskabarra. Euria. Du ikusi. Ondarra, playa. Konoak. Penintxula, Mediterraneoa, itxasoa. Baleareak. Irlak. Bero. Afrika. Gibraltar. Ez. Ceuta. Ja, hau bai, Zer da hori, Jon? Gora bera, aldapa. Tragoak. Mozkorra. Edaria.
Oso zaila da. Torri, akuaparka. Urparkea. Ura, zaten zebilen ama, urparkea. Amak, uste dut askotan gertatu izan dela. Jon, ura, eta berak, ez? Ni nahiago parranda, eta... Bai, urparke bat genuen hor. Artxipielagoa. Hori da, Bai. penintxula da ipatu baitira. Bai. Tira. Kanaria? Vale. Batekin geratuko gara, 8 puntu oso markagailura. Nerea, Paul, iritsi berri hartuek, aurre hartuta nabarmen, eta aukeratu beharra, Aitor edo Naroa norri daliko duzue? Ba, Naroa bialduko dugu. Bai, zergatik? Jatorra moten dago, zi. Bale, ados, jatortasuna saritzen orduan, Naroa, bikain. Jator. Bueno, berak esan duen arren, basurdea izango dela. Ea ba, lurrazpitik puntu batzuk ateratzei dugun, denbora. Soka, lotu, zapatilla, Bai, zer da, Aitor? belkroa. Bai. Oso ondo. Oso ondo Naroa. Zer da hori? Bota, Aitor? Kotxi ez. Ez. Baina, Ikusten da, impernua, Ez da ere. fardoak, Fardoak ez da, ez. Iau, beste marrazki bada. Oso ondo. montaña russi, Ez. esan da. Txalupi, traineriak, Ez. tropak. Edatekoa, edan, gaza, usaimena. Ez dait. Aitor, atera lehoia. Olatuek, gatza, ez dait. Denbora, laste. Jateko kaneloiak. Kaneloiak. Eta gero, ur oxigenatu agertu eta Naroak. Txupito batzuk lehion, ez da? Ala bizizaretean, zaez? Ura adierazi nahi zuen, gero oxigenatura ere iristeko. Atriltxo bat ere Zauri bat bai. egin, bai. Musika partitura nota batzuk edo. Bakarra, zauepe, 20 puntu oso markagailura. Nerea, Paul, horrela mantenduz gero, zue garaile, Ikusiko, Asko dago itxeko ondina. Hietan bereziki bat, trebea, imintzioka, arte plastikoetan eta... Antzerako. Bai, nor joango da? Neu. Oso ondo, Paul! Oazen ba? Momentuz. Orain arteko lan guztiak primeran egin baitituzue, baina komeni puntu gehiago lortu eta errentan ditzea. Prest, Paul, guazen, denbora. Arrauna. Trainera. Bero. Bai. Arraunlaria. Barkua, itxasontzixa bera? Ai, trainerua? Bai, baina... Estropadak. Estropadak Bai. oso ondo! Pertsona bat. Kuilua. Eskotia. Oso ondo. Ia, marrazki bat. Zer da hori nerea? Dinbal, janari, piperra bat. Pipermina. Bero? Gindilla. Ez? Kusi, A ber. Zertan ari da, Paul? Zuritzen, jaten, pikau, pikantia. Venga, to, Oso zer ondo ari da, daki? oso ondo ari da. Jode. Bero zabiltza, Zer da? Probatu Zer nerea, da? probatu. Egin bestia, Paul. Ez nesata torten. Oia, Venga, bai. pertsona hoien, mesan notxia. Bai. Bai, hori. Eta bestea? Zer da? Bai, Zer? txili edo, bueno. Ez. Ez. Ai, Nerea, piper bete bat. Bai, ba. Bai. Piperra marrazu du, eta gero egin du bete. Bai. Baina tira, aurreko hirurak zoragarri. Piper bete zaleak, zarete? bai, asko. Bai, ez da? Bai. Ni piperrak, Bai. pila gustatzen dizkit, betetzeitut piperrez. Piperrak? Piperrez beteak. Irurogei puntu oso markagailura. Gareko dizut probatzeko, Vale? Neta, Eta gero Janin bikotez, nire Sí. berbak, da nire keinuak. Hori da. Hitz askutua. Bueno, 20 puntu lehenengo bi markagailuetan, eta, bueno, eman beharko diogu
Eman beharko diegu, saltxapur bat, honi guztiari, nordu maira. Jon, hartu lekue, badatoz, eskutatuta ditugun zuentzat, eskutatu ditugun hitzak, venga sorte hon, guazen denpora. Irakasteko. Liburua. Umei. Ez dakit. Kuadernoa. Pertsona. Anderinoa. Maiz. Paso. Zubietan. Futbola. Enpresa. Erraustegia. Oso ondo. Euskara. Gaztelera. Erroan zegoen bai. Mendian. Zuaitzak. Helikopteroak. Erreskatea. Oso ondo. Nik. Ikaslea. Hanketan. Galtzerdik. Mina. Babak. Muskulok. Agujetak. Oso ondo. Oso ondo! Oso ondo. Bai. Pena pizkat hartu dugu lehenbizikoarekin, ze irakasten duen pertsona baina hizketan irakasten duena, edo logopeda. Ondo, baina beste 3 sartu baitira, 60 puntu! Apa! Bai. Aitor Tanarba, venga, guazen hitzak osmatzen, nordue, maira. Aitor, Lehoia. hartu leku, Eta, venga, pistak emonda, iazamat, hitz. Doazen, guazen denpora. Bizi, Hil. eraikina. Hospitalea. Bizi, Etxea. Oso ondo. Bai, paso. Paso. Kirolaria, Saskibaloia. irakundea, Olimpiadak. inskripzioa, Federazioa. antzekoa, Liga. pertsona, paso. Eskalada, Arnesa. tokia, Rokodromo. oso Bikain. ondo. Torre, Aitor. Bai, federazioa, eta ezen erraza, esan dugu, federatua behar genuen. Oso gertu, Aitor hori ere adierazteko aukera izan ezkero, pertsona behar genuen, baina ondo, 2 sartu ditugu eta 40 puntu beraz, ondo. Nire ezako eusko bintzan orain, hitz eskuturako, nortu maira. Hartu lekue, nire amezadez, eta hortxe agertzen den hitz hori behar dugu zehatza, eta iazagun arteko konexio hori nola jartzen dugun martxan, guazten denpora. Aragia, Ukela. ez, Vegetarianoa. Bikain. Oso ondo. basua, Gitarra. Zora darri. enar, Neskalaguna. ofizioa, Geografa. antzekoa, Paso. paso. Txabola, Etxola. Sinonimoa. abestia, Abeslaria. romantikoa, Balada. Bai, Bikain. arrautzekin, Tortilla. okela, Torri! Nerea, oso ondo. Bai. Denbora pizka gehiago izan ezkero, Solomoa. Hortuko genuken. Otartekoa, pizparra Solomoa. Dena dela. Oso ondo. Neskalaguna duzu, Paul, geografia irakaslea orduan. Ez da irakaslea, baina geografa da, bai. Geografa da bera. Era, bai. Aritzen da, eta han Eibar ikertzen eta... Ez Eibarren, baina, bueno, baina... Aritzen da. Aritzen da, Zuek aritzen ere da. oso ondo aritu zarete, 60 puntu! Markagailuak nola dauden ikusiko dugu. Frigoaren berben aurretik, 80 puntu bildu dituzte Orion. Azangiz, Leioan, 60 puntu ditugu. Elorrio Eibarren, 180 puntu. Frigoaren berbak. Frigoaren berba bereziak. Gaur eta gure aholkua adi errebotei. Hitzak antzekoak izango dira, bestak beste ondo irakurri. Arantxa zeu izango zara erantzuten lehena. Argi eta garbi. Bestak beste kuku dekin egingo dugu jolas. Lehenengo taula honetan badator. Denpora. Errenditu. Kukuldu. Errenditu. Kukumarroa. Aitor, Errenditu. kukuak jo, Errenditu. Kukuak okerjo. Nerea. Errenditu. kukujo, Sortea eduki.
Kukuak jo. Gauzak gaizki, espero ez bezala atera. Kukuak oker jo. Eskutatu. Kukuldu. Eskutalekua. Kukutegia. Oilarraren oiua. Kukurrukua. Barnean gazta zatia duen taloa iparraldean. Paulen eskalaguna geografoan ere azu kukugrafoa edo ez zara izangoa. Oso ondo, Bueno, lana ioste lehen aukuek. Bueno, eta zuk bikain biribildu, kukua jodu, zeirekin, 60 puntu! Patrika beteta dut gardela, eta hori esaten da. Zer edo, urri edo, zer, bai. Bueno. Ba, Aitor Naroa, zeuek orain bigarren taula hasten, adi, antzeko jokoa daukagu, eder, hitzarekin. Aitor, bigarren taula, denpora. Ongi iruditu. Eder mina. Ongi iruditu. Ederretzi. Nerea. Ongi iruditu. Ederreman. Ongi iruditu. Eder egin. Itxura ederra izan. Eder mina. Arantxa. Ongi iruditu. Ederregin. Itxura ederra izan. Ederreman. Jipoia jaso. Ederrak hartu. Ondorio txarra duen zerbait egin. Ederra egin. Gezurra esan. Ederretxi. Ederra sartu! Arantxa! Ederra sartu dio, Dorri. Erabiliko zenuten noizbait. Ikusi, ez dugu ikusi. Pena, eta azken akatxorrekin punturik ez taula honetan. Hirugarren taula. Dator, nerea zeu erantzuten lehena, adidanok, belarri. Izango dute, hitzak guztiek, guazten denpara. Entzungor egin. Belarriak itxi. Arreta zentzun. Belarria eman. Musikarako gaitasunik ez duena. Belarri gogorra. Zelataria. Belarri luzea. Belarri handia. Belarri txarra. Arrain egala, iparraldean. Belarria. Petenta hegoaldean. Belarri txakua. Opa nerea. Zara bazu otorrinoa ere izango, nerea. Zemat espezialitate mota, espezialista taula huetan, 100 puntu bikain! Eta markagailuak, ondera geratu dira, Arantxa eta Jon, 80 puntu zuen markagailuan, Aitorrek eta Naroa, 70 puntu gindu dituzten, Nereak eta Paulek, 240. Aitor eta Naroa, Aiangiz lehioa. Esan dugu gaur, lehoi eta basurde izango zinetela. Aitortuko dizuet, niretzako, eta zuen ibilbide, bigarren saioa zenuten hau, izan zarete gure kumetxoak. Kumetxo txikiak, oraindik era bat igual oian honetan aurrera egiteko, indarra apur bat falta dutenak, baina maitagarriak oso. Orduan egingo dugu gauza bat. Bueltatu etxera, ikasi beharreko trebezia hori guztiak, eta bueltatu miluzera zakuaren bila. Ariongo. Bai. Aitor eta Naroa zemuz ibilizarie? Oso gustora, bai. Ondo, animatu, etorri, esan dugu, ingenieritza mekanikoa ikasten, eta jarraituko zuie, lagun izaten, ikasten, eta miluzi izaten, seguru? Bai. Eskerrik asko, bikote! Bai, bikote! Aurrera gine horretik, Ilazki, hausnarketatxo bat. Haze asmakizuna iratzargailua. Maitasun gorroto batez ere. Alegia, goizero madarikatzen dut iratzargailua, baina aldi berean iratzargailua batik ez balitz, enitzateke sekula lanera gara iziritxiko. Bueno, alere, lanak izatek dut, baina enitzateke iritsiko. Orduan nolabait nik iratzargailuari zor diot soldata. Ah? Kago bestela ja kaleratu nahi dukete, eta asmakizun batzuk gure egunerokoan oso garrantzitsua dira. Iratzargailua, besterik? Jo, asko. Bat? A ber, Arropa? erropak, boligrafo bat. Bitu ze asmakizun ona, hemen berbekin. Hala, idatzi ditu. Claro. Sekulakoa. Da kolorietako, Ez da erreza, erantzuti, Ez da erraza. Asmakizun bat. Baina polita bada, hause baita aste honetako erronka miluzeok partekatu, kontatu, sare sozialen Pentsa. bitartez, zuen ustez, zein den inguruan egunerokoan erabiltzen duzuen asmakizunik garrantzitsuena, baliagarriena, onena partekatu, eta erabiliko dugu hemen.
Oso ondo hizkuntza bera, Esango nuke, ze tresna komunikatzeko eta elkarrekin egoteko. Estela imaginatu, mi luze hizkuntzari gabe. Isilik zai oso. Oso, no, txalo bero, Bigarren zailkatu dira. Arantxa Teleon, zer, ondo larri? Bai, gaur. Baina, zereginak eginda, ondo. Nerea Paul, etorrita lasai orain arte. Bueno, nervioa basua zen, baina bueno, Baina, ondo joan da bidie, eta orain ja bigarren fasien zauzi, Haupa, zuek. Arantxa eta Jon, definizioak, hizkuntza erabiliko dut edo, esango dut? Erabili. Aukeran hizkuntza, gauza derra baita. Batoz, denbora. Hots handikoa edo omen handikoa dena. Ospetsua. Ondo, bero gabeziak eragiten duen sentipena, Hotza. gizakiaren zangoaren beheko zatia. Oina. Burezurra betetzen duen neuronazko masa, Burmuina. bikain. Baimenik gabe sistema informatikoetan sartzen den pertsona. Bakerra. Oso ondo, aur edo gaztetxo bati bere gastuetarako ematen zaion dirua, Paga. bikain. Ahotsa igortzeko behar diren tresnen eta arien sistema. Telefonoa. Bai, soka, ari edo beste gauza malgu batean egiten den lotura. Papa Jon, probatu. Sorga. Zaki. Korapiloa, berezko joera indartsua sortzetikoa eta ez ikasia. Sena. Jolasean ibiltzeko edo jolas egiteko tokia. Olastokia. Ondo, eta ahotik eta zurretik ateratzen edo sartzen dena idea. Arnasa. Wow! Bale! Ondo! Zerregatik, Ondo. Zean nahi zu gainera? Eskarrak amatie? Ez, ondo. Zuk zure lana betezu deurek eurena, amarraz matute puntu zuen markagailora. Baina, ritmon, oikoan irakurrizkero. Ondo. Zuen alde ere beste hainbeste, Arrazoi. Nerea Paul, Bai. Saietuko da. beste hainbeste asmatuko dituzue? Bai. Gitxienez. Guazen, denbora. Premiari gabe jaten den gauza goxoa. Litxarreria. Bai, epe batez elikagairik ez hartzea. Osasuna. Galanta, Paul, ez beste modu batera, elikagairik hartu gabe. Horri esaten zaio, badago hitz bat, eta hitz hori da, baraua. Musika eskalako 5. nota. Sol. Boi, bi pertsonaren arteko legezko elkartzea, Bikotea. legezko elkartzea, Eskontza. ezkontza, hori bai, zerbait erretzen denean gertatzen den bero eta argi jalgitzea. Sua. Sua. Argilerro zuzena. Izpia. Izpia. Etxeko eguneroko beharretarako gauzak erostea. Erosketa. Ondo, online erosketan zein fisikoan betetzen den ontzia. Erosketetan? Sakua. Saskia, motel? Bueno, ikusten dela, ez da ikusten, no, nala dakoa da. Baina, mi luzerekin obsesioen dut, esan dut, sakua. Sakua nahi dut. Zei, zuek, osan da, 60 puntu. Hieroglifikoak. Arantxa Jon, zebek erantzuten lehenengoak. Ondo? Prest? Badator lehenengo hieroglifikoa, adi da danok etxien be. Denpora. Zure urte betetzea da gaur. Zorionak. Bale. Orio ikusi eta itxutu, Arantxa Jon. Zeta eta orionak. Zorionak, osan da. Negar malkoa da dira zaizu, Ez, hainbeste ez. Bai, batzari ezale? Estropada ezale? Bandera polita zen hori. Anda. Aztaldi ez da... Ba, nesketan, segurakoak. Bai, ondo. Ondo. Bigarren hieroglifikoa, denpora. Nongoak dira, zure lagunak? Bai. Koak. Kroaziakoak. Bai, oso ondo. Igelak. Kroazia eta koak. Kroaziakoak, gure lagunak. Oso ondo. Eta, benetan, polita txalogarria, Jonen jarrera, esan duziko diot amari. Banekien, baina... Jon? Horrengo, a ber. Ea, ba. Venga, horrengo da. Badator, denpora. Umei segituan sendatzen zaizki, Ueldurak. Ez? Errak. Ez. Bai? Ezurrak. Oso ondo. Jon. Bizra jainkorrak
Aterata, U bat genuen ez eginda. Ez urrak. Oso ondo, ez urrak. Hieroglifikoen bandera hori hori doa. Arantxagatik, Larondo, Armando, bikain! Eta Paul, zeuen txanda, politxak hieroglifikoek, egiteko ariketa etxetik eta. Amatik ikusiko? Etxetik bai. Bai, amatik ikusiko, zela moldatuko garan? Ia. Venga, badator, lehenengoa. Denpora. Olioa botatzeko erabili. Bustoi... Ez. Ian... Aurpegi... Zer da? Botilla. Bai. Buru, butui... Botilla... Buru bada, ibe bai, venga. Buru, errekendutate, butu... Non? Brutu. Inbutua. Bai. Inbutua, bai. Izkian burua. In buru, burua, eta erre hori tegaitzeko ordezkatuta, in butua. Bale. Do! Hau egin behar izaten da askotan Nafarroatik olio bidoiak eta hartutakoan. Tak, Eitzen dugu. egite duzue? Bai. Sando, bejon daizuela. Bigarren hieroglifikoa denpora. Zinemaretoan baldago oraindik Italiar. egin eragiketa. Italia, italiarra... Bale? Zude, aba, Bale? norvegiar, suediar... Aba? Aba... Aba baderantzuna ez dati? Egin eragiketa. Italiakue italiar bada, abakue avatar. Zineman baldago oraindik avatar. Avatar esan dut. Avatar esan. Aba taldea zen zailena asmatu duzuen, nortzuk zien asmatzie. Bai. Mamma mia, ia hirugarrena, denpora. Uste baino zailtasun gehiago dauka. Kapeak... Bai, pe badaran antzunan zati. Pekak. Zer zaitasun duka? Zezan zuen nerea? Kapeak... Ez? Kape... Kapean. Uste baino zailtasun handia dauka. Pen, pe, Penkak. petankak, petankak. Oh! Bai. Egia da penkak zuritzea ere zela batean. Ez, ez da bez. Bai. Baina goxoak. Batez ere urdaiazpiko gazta, Bai. albardatu, bexamela. Bai. Tira, ondo, 30 puntu, bikote! Gero penkak endu. Ondo? Bakizu? Bai! Oso, Jo, piperbeteak, piperrez eginak. bai. Penkak, batxuri xopa. Jazki, Jo. jatetxea zabalduko dut azkenean. Ba, igual. Zu egunero gonbidatuta. Eta egunero. Ni lanera, Ah, baita? Dinot. No? Ah, bueno. Bitu, zeu. Orion hace jatetxea bide batez, Bueno, bereziki guztokenik, hola? danak, bestela gaizki geldituko. Vale, oso ondo. Ba, lau esaldi bihurriak asmatu ezkero, menu bat opari, hango jatetxe batean, bai? Ja, Lauak, vale. Denbora. Euskal bar... Taberna askotan. Euskal. Taberna askotan. Taberna askotan, Patata tortillarekin. bai? Batera izaten da. Batera, Batera Izarra. izarra izaten da. batera, Barrako izarra izaten da. Bai. Barrako izarra da. da, izaten ez zegoen. Izaten ez zuen jartzen. Bueno, zarra da, nosan dugu. Laurak asmatuta menua, baina nok ordain dute. Zuk, Nik. bizok, Nik. zeu, Nik. zeure konture zabiltz. Vale. Ona ez dute zehaztu non, orduan nik ere... Keba pabadorion. Oso ona. Bisigua jango du kebapean. Denbora. Pintxo. Pintxo. Potentea da. Zapore. Zapore. Sendo. Sendo. Eta garratza du. Hau pasuek. Bai. Gitik bi. Oso ondo gabiltz gaur. Vale. Bagarri. Gero pasa telefonoa. Kebapekoa. Ez ez. Denbora. Rita Heiborrek. Rita. Heiborrek. Rita Heiburrek. Egindako. Ez. Rita Heiburrek. Datorkio. Ez. Filmean. Ez. Pertsonaiatik. Ez. Izen. Izen. Bereko. Filmean. Egindako pertsonaiatik, datorkio izena. Bai! Vale. Tomao! Abai, Nekien? Ui. Ondo? Irutik iru. Animo. Nire eskuere badago pixka da laguntzea, ikusiko dut. Berba. Vale, ba. Bokalak, denbora. Xaguek. Ese aurretik bokal bat. Osagaiak. Osagaiak. Z eta gero bokal bat.
Sotz batean sartzen dira. Sartzen dira. Eta albo. Ez da al. Elbo. Ez da el. Ol. Oliba. Ale batzu. Oliba. Lastima. Saiatu gara, txalo beroa. Olioa zen, baina entzun dugu irurekin gauza asko. 80 puntu eta rastoak. Euskal taberna askotan tortillarekin batera barrako izarra da, pintxo potentea da, zapore sendo eta garratza du, Rita Hayworthek izan bereko filmean egindako pertsonaiatik datorkio izena. Zer da? Hilda. Hilda, ikus dezagun komodina jokoan. Oso ondo! Bueno, Hilda guanteak entzen estena zoragarri horretan. Beragaitxik dako pintxoak izena? Bai, zinema eta historia kontatu izan dira. Zederra. Bazkaria ez Hildatxo bana goainduko ez duet. Komodina bai, Baita ere, zatxarra. Nerea Paul. Eibarren jatetxen emat, Paul? Ugari. Ugari. Izeneko jatetxea? Ez. Asko daude. Badauz, egon badauz. Badauz? Bueno, esaldi hurriak. Beste jatetxe eta Kristo. Oazen golasera, demora! Esurtxoa, timpanoaren... Timpanoaren. Dardara. Jaso. Eta ingudeari helarazten dion ezurtxoa da. Opa! Tipikapa. Esperimentu modura, gustatuko litzaeken, nereari jarri behar dugu pulsometrotxo bat. Eizte dut, bihotz zaupadak eta... Dana da fatxada. Bai, Eibar bezala. Barkatu. Bogala. Denbora. Lanabes. Honek. Marrazten. Marraz. Eta bi bogal, marraz. Marrazoen. Filmak. Ezazi. Familiako. Erron. Arrain bat. Ez, arrain bat. Ti. Ematen dio izena. Hori bai, Arrasto naga, Gertu. Ondo. Antolatzen, ondo aritu zareteta, guazen hirugarrenaren bila. Denbora. Kaldereroek. Eskuartean. Izan, hori duten, lanabesetako bat da. Izan, hori duten, lanabesetako bat da. Hori bai. Hori duten. Bai. Okalak, den larri ginen, eora ingoan, demora. Metalezko. Beta gero sartu, ez da B. Ez da bo. Buru. Bagadu. Ez da ba. Ez da bo. Ez da bo. Ez da bu. Begidun. Batez. Dago. Osatuta. Bi. Emateko tresna da. 60 puntu. Timpanoaren dardara jaso eta ingudeari helerazten dion ezurtxoa da. Kaldereroek eskuartean izan ohi duten lanabesetako bat da. Zer da? Maiuka. Maiua. Ikus dezagun. Oso ondo! Bai! Komodina, oso ondo. Maiuka aritzen gara maiuarekin. Metalezko burubegidun batez dago osatuta kolpeak emateko tresna hau eta bar. Marrazoen familiako errain bat be bai. Ondo. Eta mia ahora, ze maiuka ere esaten zaio maiuari. Zan berri digute. Nikola esatotzat, oin ez da gitxe. Txalo bat, azteko, Pauli, bezadez. Maiuka esan dago, bezadez. Hala esaten dizu Eibarren. Maiuari maiuka. Nik bai. Bospolitzea, maiuka. Bazuk bai. Hori da garrantzizkoa. Sokadira dagoa, Zarantza Jon, 280 puntuta komodina. Nerea eta Paul. Edo 40 puntuta komodina. Beskuratu ditugu gaur dantzan ebiliko diren puntu guztiak eta sokatirara goaz. Nerea Paul, zeuek hasi, erantzuten, atzetik. Momentuz, denpora askorik galdu barik, egin beharreko ariketa. Hasiko gara? Guazen denpora. Zein da Meninak margolanaren egilea? Goia. Velázquez, Diego Velázquez. Zein hiritan dago Estafeta kalea? Iruñan. Bai. Arantxa Jon, denpora. Zein hiritan bukatuko da 2024ko Frantziako turra? Nizan. Oso ondo. Nera eta Paul, denpora. Zein elementu kimiko adierazten du H izkiak taula periodikoan? Errogenoa. Bai. Arantxa Jon, denpora. Zein zen Eulalia abaituaren lanbidea? Omoino. Paso. Argazkilaria.
Jarraitu esara zarra, amen, zu horretan ni, Hemen. bai. Eta hemen kontu bat, ozenen edo lehenbiziko irizen zaigun hitzartu kontuan. Paso, komoina, paso. Paso egin dugu, komoinak erabiltzeko denaen, Nerea Paul, zuk ere bai. Denpora, Bizkaiko zein herritan ospatzen da umore azoka? Leioan. Oso ondo. Arantxa Jon, denpora. Zein talderena da Dancing Queen abestia? Paso. Aba, zein herrialderen hiriburua da Bratislava? Komoina. Eslovakia. Ondo. Erabili komoina beldurri gabe. Puntua galtze baino hobea baita beti. Nerea Paul, atzetik oraindik, baina gero eta gertuago. Guazen denpora. Aste artea bada gaur, zer da etzidamu? Ostiala. Bai? Arantxa Jon, denpora. Non dator abuztua urtarrilaren aurretik? Iaz. Hiztegian, zenbat bokal ditu astronomoa hitzak? 5. Bai, Iaz eta urten eta hilabeteek, bai, orden hori. Galdera bihurria zen, askotan izaten dira horrelakoak ere, presakari gara, ulertzeko erabat. Nerea Paul, komoina daukazu, guazen denpora. Gipuzkoako zein herritan dago Olaso dorrea? Komodina. Bergaran dago. Agortu dira, beraz, komodin kontuak bialdetan, onenak irabazi zela. Guazen, denpora. Zeinek idatzi zuen Karena liburua? Katixa Agirre. Alaine Agirrek. Zein talderen trainerua deitzen da Libia? San Pedro. Bai, Pasai San Pedro. Nerea Paul, denpora. Lapurdiko zein herritan dago Xoldoko Gaina mendia? Baiona. Biriatun, zein hilabetetan ospatzen dira San Roke jaiak? Abostuen. Abuztuan. Arantxa Jon, denpora. Nafarroko zein herritakoa zen Itxako eskubaloi taldea? Paso. Lizarra, zer jarri ohi da gehienetan esaldi baten bukaera adierazteko? Puntua. Bai, Eta puntuak berdinduta hemen, 22 puntutara zaudete. Nerea eta Paul, galduko dituzue batzuk alaba errez, alik eta gutxien. denpora. Nola esaten zaio bi norabideetan irakurri daiteken esaldiari? Palindromoa. Bai? Arantxa Jon, denpora. Bertsolari txapelketa nagusiko zenbat final irabazi ditu Alaia Martinek? Batez. Batez? Nerea Paul, denpora. Zenbatekoak dira altitoi ternua proban parte hartzen duten taldeak? 5. 2 pertsonakoak. Zein zuhaitzen ostoa du Kanadako banderak? Hartzea. Astigarra, zein bihurtu da NBA-ren historian puntu gehien sartu dituen jokalari aurten? LeBron James! Eta, gora bera asko izan dira sokatira hontan. Arantxa Jon hartu arnazan lasai, 263 puntu. Nereak eta Paulek 167. Bueno, Nerea Paul! Etorri finalik ez, lehenengo egunean, baina etorri taleko hartu bai. Zemoz joan da? Ondo. Ondo. Ez da? Bai. Zer eginetan, eroso? Eroso taleko hartuta? Hoxe. Ederto, urrongo miluzen segun zain, Gu, Vale. Etorri, Baikote! Gerarte! Arantxa eta Jon! Minuteko finalean, 3-3, oriotik 3, nahiago duzuen moduan, nagusitasun erabatekoa, Ez, hau gaur. Hasieran gaizki pasata, gero sokatiran hobeto xio. Baina, esandakoa, Bai. 3 saiotik, 3 finaletara heldu zarete. 263 punturekin gaurkoan, denera, 723 euro, Oso ondo? Oso ondo. Berriketa, golasera etorri ginen da. Baitu. Jon? Bai. Eta zakua, hau, etengabe. Gora eta geroz eta karrasi ozenago egiten dugu. Gaur, zakuan, jokoan baititugu, 26.000 euro. 26.000 euro, rekord guztiak apurtzen badit. Arantxa Jon, musika jarri beharko diogu ni topera, ez da? Zakua eskuratuta. Ze musika entzutez du, Jon? Euskal Taldieko lan, zebre guztokuek. Nik ez dut musika entzuten. Ez, Isiltasuna. Wow! Musikak entzuten du, Jon. Arantxa basara zale? Gutxi. Ze ondo, Primeran, hau iteko. Bai, Euskal Herriko musika taldeekin egingo dugulako jolas, ez zakuaren bilan, gaurko eremuak hauek izango dira. 1 eta 5 urte, 6 eta 10 urte, 11 edo gehiago. Ondoren azalduko diren artista edo talde hauek
Duela zenbat urte kaleratu zuten euren lehen diskoa? Bat, orain, bat eta 5 urte bitartian, duela 6 edo 10 urte bitartian, edo orain 11 urte edo gehiago. Ja, Bai? bai. 1 segundoko denpora daukago. Denpora. Belako. Bat bost. Berri. Zango nuke behet. Izaro Andres. Denbora da makia. Bai, 6 amarri. 6 amar. Guntza. Ba, horiek egute batzuk. Aldapan gora? 6 edo gehiago. Txak. Hor jarriko dut, ez dela aldatuko du. Eki Shakara, hori ez dakizen da. Shakara. Shakiran laguna edo. Ba. Espalak. Espalak. Hor, baina. Willis Drummond. Ez Gehiago. dakizen da. Gehiago zenbat. 6 amar? Eskageit. Eskakeitan. Gehiago. Ez? 6 amar. Bai. Vale. Denpora asko daukagu, aldaketak egiteko. Espalak, untza, Willis Drummond. Ez dakizen da hori. Nik igual untza 11 urte baino gehiago jarriko nuke. Bai? Hainbeste? 11 urte. Duela zenbat urte kaleratu zuten euren lehen diskoa, talde hauek. Aldapan gora, no? Bai, diskoare. Buah, keba, ez, hori horran doa. Eki Shakara. Belako, Isa Sakara, Eskakeitan. Izaro Andres, Untza, Willis Drummond, Eskakeitan eta Espalak. Ni batzuk ez ditut ezagutzen. Eskakeitan aldatu. Ez dakit, bai, eta? 11 baino gehiago. Azken 10 segunduak. Bueno, ba, eraman ba. Eskakeitan. Eskakeitan aldatu egingo dugu. Eman? Bai, listo? Bai, falta. Ah, bai. Bestaltaketarik, denpora. Gaur de kale. Ezagunak bai, Bai. Bai, batzuk. izen batzuk eta talde batzuk. Batzuk. Eskakeitan azken segunduan aldatu dugu, 11 edo gehiagora. Aldaketa zuzena izan da? Oso ondo. Tu. Taldeak 2010an kaleratu baitzuen, lehenbiziko diskoa, azken kontzertua, otsailean eman zuten, Oialumen. Azten gara pentsatzen noiztik ezagutzen dugun esate baterako, Izaro. Izaro Andres. Urte batzuk, bai. 6-10 urte, tarte hori zuzena da? 2016koa baita, bere estreineko lana, OM izenekoa. Ez gero zen bat arrakazta, maila biharrak. Untza zuzena da? Tarteko eremuan? Hauek ere 2016an kaleratu zuten euren lehenbiziko lana, Bilbon Unibertsitate giroan elkar ezagututa gero. Isa Sakara, bat 5 urte. Zuzena da? Ala oskatzen baita, bere izena Isa Sakara, rap. Musikaria, rap ikilea. Bermiotarra, 2019an kaleratu zuen Bihotzaren pilulak izeneko lana. Hori bakarrik. Trukakia. Berri. Belako taldea, Willis Drummond taldea, Espalak taldea. Espalak bertan utziko zenuke. Bai. Ez dakit izen. 26.000, 365 euro. Seguro ez dakau aldaketik, así que hola xeut. Nik ezakit Willis Drummond hori zein dan. Horren Willis Drummond, idei. Baionako taldea, Belako Mungiako taldea, Espalak, Hola xeut. Gipuzkoarrak. Ez dago aldaketa ikingo. Ez dugu aldaketarik egingo. Belako taldea ezagutzen duzue? Zunda, bai. Entzun da bai. Orain 5 urte edo gutxiago, kaleratu du Belakok, bere lehen diskoa. Tarteko eremuan geneukan, Belako Willis Drummond bai, 11 edo gehiago, eta Espalakek orain 1-5 urte tarte horretan. Lastima! Bada kantu bat hor, txin. Diruaren hotxa, tira. Hotz pixka bat, bai, zakurik ez, baina 723 euro hori ojo amazenek. Eta nagusitasunean, jarraitzeko aukera ere bai. Zurbiltzen gabiltz, eta banatuko dugu. Zuek ikusi, eskerrik asko!